Lehiaketa honen helburua da euskarazko musika egiten duten talde ez profesionalak ezagutaraztea eta saritzea. Lehiaketak bi fase ditu eta gaur jartzen dugu martxan lehenengo fasea. Lehenengo fasea online garatzen da eta hilabetez, hau da, irailaren 26-tik urriaren 26-ra, talde ezberdinak izena eman ahal izango dute eta beraien kantuak, beraien proposamenak bandenleia.eus webgunera igon. Fase hori bukatzen denean, 4 finalista sailkatuko dira finalean parte hartzeko. Irabazlea nork aukeratuko du? Alde batetik zaletuek eta bestetik epaimai profesional horrek. Aurten egingo duguna da sarien kopurua handitu. Orain arte, bandenleia saria bakarrik izan da lehen sailkatuarentzako, edo finalean irabazle izan dan taldearentzako. Sari hori mantenduko dugu, hau da, irabazleak irabaziko du Bagabiga diskoetxearekin disko bat ekoiztea, baldintza profesionaletan, eta datorren urteko BBK Live jaialdian parte hartzea eta datorren urtean ere Bartzelonako Euskaletxeak antolatzen duen EH Zona jaialdian parte hartzea. Baina urten, 2., 3. eta 4. sailkatuentzat ere sariak emango ditugu. 2. saria zein izango da? Bideoklip bat grabatzea. 3. saria izango da datorren urteko Mundaka Festivalean jotzeko aukera izatea. Eta 4. sailkatuarentzako 500 euroko dirutzekia egongo da. 10 urte, ibilbide luzea eta oparoa ere bai gure ustez. Eta oso balorazio positiboa egiten dugu Azkue Fundaziotik. Harrotasunez esaten dugu, gaur egun euskal musikanen panoraman lekua eta gogor dauden talde batzuk bandenleiatik pasatutakoak direla. Hemen daukagu Ane Guria bera, baina burura datorkit Saskel, edo Eskean Kristo, edo Herri Oihua, edo Enkore bat.